1750. Urtean, munduan 800 milioi inguru biztanle zeuden, eta energia gabezia sekulakoa zen. Zibilizazio eoteknikoa, haizearen energian oinarritzen zena, azkenetan zegoen. Egoera berrira egokitu beharra zegoen. Eraldaketa martxan jarri zen. Mentalitate berri bat sortu zen. Mentalitate kapitalista. Baliabide berria aurkitu zuten. Harrikatza. Makina berri bat asmatu zuten. Lurrun makina. Biztanleriak gora egin zuen. Hazkunde demografikoa. Horrek guztiak gizarte industriala deitzen dena eratu zuen. Hiriak handitu egin ziren. Ekoizpen industriala hasi egin zen. Makina bereiziak agertu ziren. Lan banaketaren sistema ezarri zen eta ekoizpena ugaritu egin zen. Garai hartakoa da teknologiak gizakiaren arazo guztiak konpontzeko ahalmena duela aldarrikatzen duen ideia. Zer dela eta baina halako hazkundea? Gizarte industrialean biztanleria eta ekoizpena biak batera azten ziren. Horixe izan zen lehen industria iraultzaren ondoriorik esanguratsuena. Adam Smith, ekonomialaria handiaren ustez, kanpo merkataritzaren edapena, ehungintzaren garapena eta 18. mendearen erdialdeko uzta ezin hobeak izan ziren trantsizioaren arrazoi nagusiak. Hona hemen, Smithen lanaren paragrafo bat. Lanaren ordaina handitu egin da azken mendean. Ziur aski ekaien prezioa bera baino gehiago. Laborea merkeagoa da, baina ez laborea bakarrik. Janari gozo, osasungarri eta erakargarriak egiteko beste hainbat barazki ere bai. Arizko naiz liozko jantziak langileen soldaten neurrira daude. Metalgintzako lantegiek lanabes egokiak prezio onean eskaintzen dituzte. Eta zurginek, altzari eroso eta dotoreak, erosteko moduan eskaintzen dituzte. Horri guztiari esker, jendea gazterik ezkontzen hasi zen eta familia ugariak ekartzen. Geroago, umeak lantegietan sartzeko aukera izan zenez, hazkunde demografikoaren joera etzen eten. Hemezortzigarren mendearen erdialdean izan ziren uzta ezin hobeek eragin zuzena izan zuten industriaren garapenean. Izan ere, energia iturriak egurrikatza, ura eta haizea urritu arren, nekazaritzak jarraitu egin zuen jana eta bestelakoak ekoizten. Hitz batean esanda, industria iraultza nekez gertatuko zen, nekazaritzak aurrera egin zuen bezala egin ez balu. Harrikatza aurkitu aurreko siderurgiak ohiko moduei jarraitzen zion. Burdinolak basoetan sakabanaturik zeuden, egurrikatza gertu edukitzearen. Baina basoetan gero eta zur gutxiago zegoen. Siderurgiaren garapenak azken muga joa zuela zirudienean, harrikatz meategietan aurkitu zuten behar zuten energia iturria. Harrikatz eskariaren arabera, meategietan gero eta zulo sakonagoak egiten ziren harrikatz meara iritsi nahian. Zulo sakonak urez betetzen zitzaizkien, eta ur ura ateratzeko, lehenengo zaldien indarraz, eta gero noriez erabiltzen ziren bomba zurgatzailez baliatu ziren. Baina etzen aski izan, zerbait indartsuagoa behar zuten. Orduan, 1765. Urtean, Bultonek eta Batek
ordura arteko makinei berrikuntza mordoa ezarri ondoren, kondentsazio ganbera aparte zuen lurrun makina eraiki zuten. Lurrun makina, finean, ur lurrunaren bero energia mekaniko transformatzen duen makina da. Galdarako ura, labeko suaren beroak lurrundu egiten du. Lurrun hori pistoiraino bideratzen da, eta han, sarrera eta irteera balbulak txandaka itxi eta irekitzen dira, pistoiari alde batera eta bestera bultza eginez, eragin bikoitza lortuz. Pistoiaren mugimenduak gurpilari eragiten dio, mugimendu zuzena, mugimendu birakari bilakatu. Bultonen eta baten lurrun makinari esker, harrikatza arras merkeago lortzen zuten. Lurrun makinaren arrakasta erabatekoa izan zen. Pixkanaka burdinolak harrikatz meategien ondoan kokatzen hasi ziren. Eta lurrunaren energia, unitate handietan txikietan baino eraginkorragoa denez, industria instalazio handiak eraikitzen hasi ziren, burdin lingotea prezio onean lortzeko. Orduan, aurrerapen teknologikoak metalurgiaren beste arlo batzuetara zabaldu ziren. Horrela, burdina ebakitzeko makinak, kainoiak zulatzeko makinak, hiltzeak eta torloiuak egiteko tornuak eta horrelakoak diseinatu ziren. Burdina material paleotekniko unibertsala bilakatu zen. Dena zen burdinazkoa. Oheak, mailak, lokomotorak, zubiak, azpilak. Harrikatzari eta lurrun makinari esker, gizakiak independentzia energetiko handiena lortu zuen, izadiaren kapritxoetatik askatuz. Industria iraultzaren atariko gizaki tradizionalistak beharrak asetzeko adina lan baino ez zuen egiten. Beharrak ase ondoren, nahiago zuen lan gutxiago egin, gutxiago irabaziarren. Lanari buruzko jarrera hura erabat aldatu zen mentalitatea arrazionalista eta jarrera azetikoa zuten enpresaburu berriak agertu eta berehala. Enpresaburu berrien asmoa beren lana ahalik eta hobekien betetzea zen. Tradizionalistek ezin zuten ulertu norbaitek bizitzaz gozatu gabe egun osoa lanean ematea. Derrigorrez aberastu beharrak ordura arteko etikaren kontrakoa zen. Pixkanaka, interes individualak gero eta indarra handiagoa hartu zuen. Jendeak bere helmugak lortzeko askatasuna aldarrikatzen zuen. Adam Smith, ekonomialari handia, honela mintzatu zen. Pertsona bakoitzak bere kapitalarentzat inbertsiorik onenaren bila dihardu etengabe. Argi dago, bere interes propioak mugitzen duela, ez gizartearenak. Hala ere, bere interesa bilatze horrek gizartearentzat onuragarriena den inbertsioa aukeratzera bultzatuko du. Gizarte industrialeko gizakiaren helburua, lana eginez irabaziak pilatzea da. Eta irabaziak etengabe izateko modu eraginkorragoan ekoiztu behar da. Gehiago ekoizteko energia baliabide gehiago kontsumitu behar da. Modu eraginkorragoan ekoizteko teknologia hobetu behar da. Langile eta kontsumitzaileak izateko biztanleria behar da.